Osasun aplikazio bat. Pultsometroa. Oximetroa. Milioika pertsonek erabiltzen dituzte egunero beraien osasuna kontrolatzeko, konfidantza osoz. Baina bentan aplikazio honek ondo funtzionatzen aldu denontzat, edo batzuentzat hobeto lan egiten du beste batzuentzat baino? Bi erabiltzaile, jarduera berdina, gailu berdina. Baina emaitzak ez dira berdinak. Ikerren datuak argiak dira, kurba garbiak, neurketa zehatza. Amaiarenak, ordea, ezegonkorrak, seinale okerra, balio inkonsistenteak, alerta gorriak. Zergatik? Ez da akats teknikoa, diseinu arazoa baizik. Pultsometroak eta osasungailuak bihotz erritmoa eta parametro fisikoak neurtzen dituzte. Baina gorputzak ez dira berdinak, emakumeek bihotz taupada eredu desberdinak dituzte, eta hormona aldaketek eragin handia dute neurketan. Fizikaren lege hutsa da orduan zergatik gertatu da arazo hau. Gailu hauek entrenatzeko erabilitako datu multzoak ez dira nahikoak. Gizonezkoen laginak gehiegi daude, emakumeak gutxiegi. Algoritmoak ikasi duena ez da unibertsala. Eta neurketa errore batek ondorio klinikoak ditu. Bihotz eraso bat detektatu gabe uztea, edo emakumeen sintoma atipikoak alarmatu gabe uztea. Konponbidea ez da konplikatua, baina kontzienteki hartu beharreko erabakia da, eta zuena da erabaki hori. Lehenik, datu multzoak aniztasunez osatu, emakumeak eta gizonak, adina, gorputz ezaugarriak. Nor dago ordezkatuta eta norrez? Bigarrenik, kalibrazio prozesuak egiaztatu lagin anitzetan, ez laborategian bakarrik, egoera errealetan. Eta azkenik, berdintasun irizpideak sistemen diseinuan txertatu hasieratik, ez azkenean konponketa gisa. Zuek, ingeniari bezala, kode lerro bakoitzean eragin dezakezue horretan.